Arratsaldeon, deprodigizketan eta, bigarren egunan gaude da. GTA atzo atera zen, eman genion egur pixkat eta, itxoin, bestela beste kantu bazten zan da. Eta hasiko gea. Zengo dugu ez, segituko deu, pixkatuen lainakin jarraituko deu. Eta, hain izate fondoa ikusten, jolazia guantxe sartu gara bain naiz, online. Eta jolasteko mango jot, mandua piztuta daukat, bale. Eta, itxoina, guantxe hasiko da jolaza sartzen. Lego Rockstaren social club edo horra konetatzen nahi da. Eta... Bale, ja ikusten nahi berko zinetek eta... Kompratuko dut bazpara. Bai, ikusten nahi izate. Beti bezala eskartuko dizuket, txatean idazten bazute jolazan soinua eta nire hotzetan nola dagoen, bietako zein igo behar den, zein jetxi, edo ipintzen baiazue asko eskartuko dizuet. Eta ondo ikustea alare, konfirmatzen baiazue, bikoiz doble eskertuko dizuet. Eta, kargatzen nahi da. Aber, oain daukut jolaza disko gogor normal batean. Pasatzen eta leizter zehara, SSD-ra, hartara azkarro kargatzeko denborak eta azkarra egiteko. Eta, atzo juntzen pixkat ibili nintzen eta iritsi naiz 6. nivelera. Eta gaur saiatuko gea jarraitzen ez, 12. nivelea aldan azkarren aiatzeko eta atrakoak egin alizateko zuek ikusiz ez. Eta, alba zute zeuk parte hartuz, harra izan litzateke. Gaurkoan ez dakite atzuk invitatua Ibargoren izango den gurekin. Ojala baietz, baina, ikusiko dugu. Zan baldin bada, tortzen bada nahi abisatuko dit, WhatsAppetik eta ibiliko atzo bezala. Eta gero, pixkat egingo ditugu misioak, baita pentsatuta auke lasterketaren bat egitea autokin. Zeak ere bai, disparoan jolazak bai, eta Batipat lehenengo misioak, lasterketak atzoa ibili nintzen eta nahiko esperientzia asko eta diruaren ematen dute. Baina hori baino gehiago ematen dute misioak. Eta misioak garresoia, ez? Adibidez batzu daude jun eta Simeonen txaten autoak berreskuratzea, kontzesionarioako. Eta gehiago, gero beste tipoa da ez dakit zein den, zea dena. Ezate iskitzu, objetiboa jartzen iskitzu eta tipoa objetiboa jena jun eta katuen behar dituzu. Eta ikusiko dugu. Vale. Konprobatuko dut, bai, mandoare badabil. Ikuste zute, atzo bezala esen jarraitzetela. Atzo zanoen fizikoa gero aldatu lehizkela. Baina, ez, ustet ez, letueten ez ezin da aldatu, beraz, tipo honekin geratu beharko da. Baina, gutxenezkoa da tipo nitxura. Eta motorra hau erosi nuen. Mendiko motorra hau. Baina, sartuko nahiz autoan, ze motorra neko makala da, hau da Sanchez normala. Eta ero dago beste bat, endurokoa, ura, bastante zazkarragoa da. Behiratuko et. Jende gutxi da bin, ze hontan, partia hontan. Telefona ateratzen da. Otzen goiot. Simeonen misioa bat egingo du, azteko. A ber badaukan, disponible. Hey, can I help you with something? Bai, bauzka. No problem. Ze montre?
Ah, vale. Bialuit misio bat, Simeonek. Arquel ladrón. 1000 metro dago. Me han robado a mí un pilar de la comunidad. Vale, bi auto errekuperatu behar ditut. Hortaz, zoan eleizkeuna da jendea inbitatu. Bai horrela utziko dugu. Munizioz, bai ondo nabil. Ez, normal jarriko dugu momentuz. Eta berez hau laurekin izango litzateke ondo. Engotena... Invitazioa bialtzen diet, bi hauei. A ber, konetatzen dira. Eta hartara hasi egiten duzu, misioa batera egiten duzu. A ber, sartzen dian. Eta bueno, horri pintzezuna ez, bi auto laportu izkiote Simeon honi, eta inbaituguna da, ba, berreskuratu, eta itzuli bere zera, kontzesionarioa. Eta karo, askotan polizia persitzen izu, edo tiroteo bat azten da, edo, bueno. Mila gauza ez. Venga, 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 venga. Ez datoz. Baina bakarrekin berko eta gaina bi auto laportu berko ditut, así que bi bidaia berko ditut. Beraz... Epa. Joder. Ez que bozina mandoan da direkzioan botoia sakatuta ukita, eta batzutan zeiten da, soltatu ditu no. Eta reiniziatu egiten da hortaz. Bale, itxoin, bi autoa zer daude, toki ezberdinetan? Bai. Ostia, gaina martxan doaz. Ergo auto honen bila jongoea. Ez? Beste akaso gertuago, ez? Ez. Eman egiten du mapan, baina ez mapak zeiten izu, markatzen izu norabidea, zen norabidea fango. Jode, o azkar da biltipo hori, oze? Bale, bain, bai, ez azkar distantzia txikitzen, baina, joa. 1,6 abiatu naiz. 1,6 kilometrora. Zegoela. Ez. Bale, pixua faltzua da, baina, bale. Hemen dator. Cauen, tío. Vale. Horta, lapurtu indizki dute eta gaina ez da hain erreza izango berreskuratzeko ematen. Paretan kontra blokeatzen dutan.
Kara hau bi pertsonantzat asko zobea bat badu da. Ai, justu nahi nion beste aldera, alde harta ezin nion bultzatu ez dela uduta eroiko bat zen. Pena, hor, eskuinaldetik sartu nezela eta ez ezkerretik. Ondiko txapurtu bertzait. Bea, harrapatzeako. Ez? Hostia, joder. Kostatu zait tipoa bakatzea. Ospamendi. Balizar bat. Vale, poliziaz libratzeko. Epa. Uste konzesionarioa mendik izara izkert. Itxen behar naiz izarra galdu arte. Den beharkoet konzesionarioa jun, kotxe blaga, eta bestean bila jun. Zenbat tardatzen du izarra galtzen? Vale, a ber, kaiojoen batean zartu lehizkotean. Vale. Ja izarra galdu ditugu. Nia zata honaz doa jotzen jaiko. Hementxe, konzesionarioa. Vale, kotxe bat. Trata. Eta hori ningo jatena da. Nire mekanikoa deituko jot. Har, nire kotxeak hartzeko. What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. I'll bring it to you. Vale, eta hori karrikoik nire autoa. Hey there, see you at the next meeting. Bai, pulpupa gustatzen zait, arma eskutan dauketena. Fusil batekin tipo bat kalean, eta jendea ez da mozkeatzen da. Vale, guazen bigarrenan bila. Bueno, momentu baten geldituko naiz. Hemen. Beiratuko,
Bai, galaipa, oantxe sartuko naizean, eta tipoan komentario hori borrakoet. Ze spama itera, tipoa ingoet gainera, blokear usuario. Beraz ez du gehiago molestatuko. Eta baina, eliminar, vale, borratuta. Eskerrik asko galaipa, eta, bueno, ahotsa suposatzen dute ondo ala. Vale, jarraituko du. Epa, sustoa. Beste autoa, kilometro hori daukau. Beste autoa uste desente autopotentea ala, Ze auto zan? Baina izena gora aztu zen. Baina ikusietenean listan, pentsatu, bat zegoela nula ezautzen izena. Buruzen itzena akordatzen behintzat. Eta bestea bai bestea sonatzen zin. Ez auto zan? Ai, coño. Markatuta daukat fijo. Beste puntua? Joderri. Seiko mairu eta 10 kilometrora. Arki. Eta nik... Hor, karo, lehenengo tipoa jarraitzeko, naukan puntu fijoa jarreta. Eta... Ai, emotxan. Barbera hiri aldea atortzen dan, eta ez da nurritia gojoten. Ze bestela... Ez gara, misio haueken bi auto daudenean, dia bi pertsonatzak. Gutxinez. Laurek egin dezakete, baina honena bi dia. 5 kilometro. Orain izkerrea, eskubira berriz. Eta praktikamente 4 kilometroa da. Baina uste autopistan sartu da. Hai. Ber autopistan da hon. Autopistan neko horreza izango eltzatik eta ez ematen duen ez. Atera berdean mendik. Baina, porque irutzen zait mapak... Aizitziten markatzen beste tokiatea. Bea ez dizu inoiz zaiten. Bea markatu eta... Direixo aldatzen jun. Gutxorera bera dabilen ingurura markatu ordezu jun, eta gero... Mapan bidez aurkitu. Horta zoain adibidez... Hemen eskuira indikatzen zuen, baina nire aurrera jongonez. Ze kotxe zen? Letu baina nezko garatzen. Dakitaz, pentsatela, koño, kotxe hau eskartako dago. Vale. Hortxe aurra numero, vale, naranja hau da. Bai, korbeta. Bueno, koketi izena duan. Vale, pistola pesada.
gauzak ondo berriz eten dira. Gero eta 7. nibele ionez. Eta izarri gabe, ez? Izarri gabe. Perfecto. Vale, 4 kilometro egite. Oizu posatzeko dula atzerazkako bidaia, baina autopista sartuko ehala. Lago deportibo bajuakin eta aldamenetik pasatzea ze hauek. Todoterreno horiek gurtu jaldidunak eta joder. Autopista. Betira egintzean FPS-ak gutxo izaten dira ze karga gehiago, lan gehiago doga aitauka, karpeta grafikoak. Hainbeste, zeiten, hainbeste, ertengo dititzak, reflejo egiten da. Vale, ja bertan dira partiduki. Baina hemen eskubira, eta bat, buruz. Bidaia guztia ondo indet eta bugaran hain ber arraskatua. Amen, Simeon. Perfect. Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. Vale, ba, bikote. Arzema diruta esperientzia ematen diguten. Baina, hauek 15. 15.000 eta berra, ondo. Ostra, pentsa, 7 egon naiz misio barruan, eta ero aparte mandiaten puntuekin 8. nibelean nago jada. Ba, 2 nibeli goitugu, jada. Eta, haber gaur nire intentzioa da zera iristea. Amabila. Baina pixka kargatzen tardatu egiten du. Eta ingo deu beste misioa, baina ingo deu disparoan. Tipo batek ezati eskitzu, objetiboa jartzen eskitzu, eta joan eta uste dakatu imer dituzula. Ai, autoare bertan utzi du, mekanikoa. Epa, mensaje... A ver, Vea un cajero... Ah, nivelez hio gehalako gauza berriak. Vale, autoentzate modifikazio berria. LSRs. Vale, arropak eta desblokatzen nahi dira. Behiratuko dut ze arma horre duen. Atzaldean. A ber. Pistola. Porra There's da. nothing passive-aggressive about that. Micro su fusil. Vale, erosita. Bai. Mira, ez atargatzen eta. Silentzia hori ez da. Vale. Eta zenbat bala dituzkau.
Nondi pentsa hori? Bai, gehiago erosi ditut. Bale, hortaz hemen gehiago ez dago. Zer? Eta hemen ez. Hemen behiratu berdet. Blokeatuta. That's right. Get up close and personal with it. Vale. Hau amaikarrengoa, sufuzia, eskopeta. Hau franko tira nivel laro eta marrea. Hau? Egun dagoian. Now that can get you in some trouble. A very wise choice. Eta txalekoi badaukat? Bai. You can't put a price on Vale. peace of mind. Bazpare erositen dut. A ber, hau da, justu tipo hau da. Ez dela berri dutatengo. Vale, diru asko mango digu bat hona, baina. Neu agarri gengo eta, egin aldo eta. Hortaz... Guga, kolosteko mango joat. Jendeak nena ez ba fiatzen, kagatzeko. Olaineko jendeak. Ez, horrea ez. Auto. Jode. Venga, bideita. Ja 6 kilometro, bost tardi. Arba, segundu batean geldituko naiz. Aber, komentari berrik baldaon. Bale, bai, galeka, gero arte. Eta autoa mejoratu behar hauzkat, Hostia, lentoa ja. Lentoa dau. A ber, bueno bai, betikoa gertatu da, deskonetatua eta konetatua. Eta derbente ez da izatik... bale. Bai. Ez modu bentanan jarri zait eta modu bentan kompletan. Por cierto, diru askotxe daukat, zea, efektiboan, gero junberkoa banketxea, dirua zeitea. Sartzea. Zezten nahian beste diru erabili efektiboan. Ez daki galtzen da neoz, baina... Hobe zibilitu. Eta esaten nahi zena, bueno, zaiatuko nahi zena da, urrutitik rifle precizio, nola da? Rifle tirador izan hau horrekin urrutitik adarakatzen dituta. Izan ditakatu behar ditutela? Bale, paletoako. Paletoiak akatu behar ditu. Karabana hori da. Ez. Ez arutxa da.
Vale, ahí. Nola, ez benez utziko. Kau en 10. Ahora nondik azten geha. Jo, reiniciar baldao. Reiniciar rápidamente. Ahora non azten geha. Berriz bidea jau zen berbaet. Ez, bertan. Gutxo ere da. Vale. Vale. Shaua hartu etuen. Vale, ba, libra. Justu shaua hartzen detenean, libratzen dut. Ez, jendea da, Vale, va. Ospa. Autoa da torre. Boz. Vale, mikroso fusila ibilezkeu. Ostia, hiltzeko zorian hau, Ahora adelante. Coño, el coche. Joder. Hor denbora gehiago naiz. Kubritu gabe eta... Eta zeatik oin ez daukat txalekoa. Vale. Este nahi. Jende horrek rodeatzea. Inteligentzia artifiziala hain tontoa ez da, Rodeatzen saiatzen da. Bale, horrakatu nago eta hemen sortu naiz. Bale. Vale. Vale, ematen du. Nahiko lazen hau. Baina bidaz del equipo 0 baina itzema naiz. Akaso... Misioa bukatutza. Urrengo nago kontu izokun behar naiz eta... Kubritu eta... Hostia, shaua hartu eka.
Soldata ematen egin. Zela Breaking Bad edo hola zerbait. Karaban egin. Appreciate it, fam. Bai, egin da mentzioa. 15 JP hau ez dakit zer da. 7.600. Bueno, 1.000 autoenak gehiago ematen da. Txon lasterketak edauta be. Lasterketa hona eman gehiago, eta hausia ingo dugu. Argentia balda bilen. Ai. A ber, txata. Bai zital, motorista puta hori, bukarakoa kobratu dute ondo, Ja, otrotan joan naiz eta xau hartuet eta ez dietutzi. Bale. Erratia, ja musikak endo nion, baina bon. A ber. Mandoakin bi bakarri gaude. Hor ikusten zute, amen. Tipo hau eta ni mandoakin. Besteak teklatuakin daude. Mandoakin dit neko diferentzia da, atzebli nintzen karre baten ni mandoakin da beste guztiak teklatuakin eta diferentzia handia zegoen, manei jatzeko ordu. A ber, tipo hau. Konetatzean, bi buelta, motoak, baina mendiko motorraia. Atzo tipak egin numero de vueltas 89 jarri zuen olako lasterketaten motorretan eta, bueno, nazkatuta atera nintzen, ze 89 vuelta nora goaz. Hale, lasterketa ezten da. Uste bentsat. Ai, matxa. Ez, ze montre gertatu, Lanan ondo gustatu zako txera aldorrei. Ez da gize gertatuan hor, Partiatik bota edo. Akaso anfitrioi aldein da. Hey, you like the new car? I have an opportunity you may be interested in. I have a list of vehicles that my contacts would like to get a hold of. You find the cars and bring them to me at the docks, and I will make it worth your while. I'll text you the details. Bai, gustatu zait, kotxean baina gustatu. Eze kotxe berri? Kotxean bat oparitu dute iba? Ber... A ver, bueno, lehenengo mezua.
Python FQ2. Ah, bale, nik auto hauek aurkitu behar ditut. Eta gero eman. Nola eraman behar ditut. Esan dit portura, ez? Eramateko. Hau ez, autikoa da. Portua inguruak da. Hau ez da. Non dago ba? Zer da? Ez da dit. Jesus ba, ez da agertzen zea. Nora eraman behar deten lapurtutako autoa da. Eskuela de vuelo. Akaso karnetatea berdet egazkinak ibili ahal izateko. Eta horretik atzotzian agertzen. Zer da? Autola bat. Ba... A ber. Ba, deituko jo telefonotik tipo honi. Ez detengo momentuz. Deituko jo Simeoni, a ber baldauka misioik. Hello? This is Simeon. What's up? Of course! Vale, bialdi jat, eta ber, ze bialtziten. Ez, golpe berako. Vale, hau gustatzeit. Bat obi. Vale. Vale, hortaz en verdad nada. Es difícil, es normal. Eta jugar. Hortaz en berdeten nada, nonbait, auto droga trafikatzea da, tipoa. Eta en berdioten autoak kendu, koketa. Korbeta azken finean dana. Eta gara, tipo honen kontzesiona edo ama. Hori da. Ez que azaldu zaik gertu. Baina, seguro. Perfecto. Zer da, en martxan, korbeta? Bai. Polikin egon, eta lehen hauzerak tiroa zartzea. Gehiago hartuko naiz. Hemendik harrapatu behar dut. Errekta honetan. Joder. Ez que mandoak indisparatzea da zaila. Pesau hartu Txarra nahen detektatu naula. Beti ez egiten zaiatik ala.
Ahora mano en 10, No me jodas. Vale, hombre. Vamos, sí. Vale, ostra. Egia dirua sartzea joan behar naiz. Txara. Someone film that shit! Bankura. Misio hauen dagoen joango naiz bankura dirua sartzea. Epa. Honez, irira gesten. Bebelez, horrela egon eta makurtuta onda, horrela uste da azkarro zeiten da, zarra galtzen diela. Azkarra izan diten araskatuik ez emateko kotxe. Zikustea, bale, nahu ikusi horrek. Perfecto. Vale, konzesionaria. Alare hau ez da zea, Leheno esan ditena portura emateko. Uste bentzen. Joder. Garajera. Interesting. Well done. Dirua, 7.600. Hala, 9. nivela. Arse desblokeatu dugu. Vale, atera. Eta bankua joango gara. Ez dakit nun dauden bankua, baina. Vale. Momentuz hauek ez diagutzat. Vale, nire kotxea hor da. Eta bankuan unustia dagoa. Hauze da? Dine? A ver, listautako
kotxen baden hor. Hau kotxe hau zen da. Hau da Mammoth olako zerbait. Vale, Mammoth Patriot. Hau izango da pentsatzet. Ba ber, nun entregatu behar da. Dios, kaieko ira sartzen. Justu libraten ez. Vale, pintatu inberdet. Non da... Hemen gertuna... Ez dutela ikusten, Bat hemen, beste hor, beste hor. Joan bertu. Besteak urruti behi daude, gero zeatatik. Portatik. Horta ezin behar dut pintatu, beste kolore batez. Eta... entregatu. Jendeago lata ematen duen inbitazioa bidaltzen. Eta beste autoa ba, behiratu berko ikutzen dira. Joder! Ara harrapatzetan, tiro beharra sartuko jateta. Ez... Hau da. Da. Hace par de ellos, tío. Tipo que abandonato partido. Vale, el automament dago, lehen okana. Horra guazen. Vale, hemen dago pintatzeko. What miracle did you want me to perform? Should be running better than ever. Gorria jarriko dut eta fuera. Vale, ez zera...
Ah, bale, honen bai. Bale, egin behar da guztia, zeite, ez hori azaltzen. Txarna da, autoak, behiratu horretutela non baiten ze auto dian. Izebrunez, mugiko horretik interneten. Eta behiratu ze auto dien, eta gero haien bila kaletik iblita, ikusten dan bat. Arkolpik hartua gafuten nahi zen. Mikora mututuen momentu batean doministiko ite da. Bai, horka zamendi. Hau da ez, bai, hau da portua. Portua izugarri handia da baina uno. Frenatu. Ahora ze matematikan pentsatzen hau gehiago eman beharko likitela bere beste misioa baina. Eta hirugarren nontan. Bai. Nice. That's the one we want. Ni zai zerta. Nego azeleratu hori. A ber ba. 7.800. Eta bale, eman dizkit. Esperientzia baino ez asko. Bueno, oain bai. Bai, azepta loiko lamarrekin zeitea. Ez dakit, lamarrekin iten deu, no? O lamarrentzat egiten deu. Bueno, behingo deu. Shafter auto deportiboa da dauz. Eta zeuru baino. Lehenko behiratuko martxan aldabil. Ez etzemat. Hobeto. Eta gero bankoa, baina bankoa ez dut ikusten inon da honik. Akaso zima azkaletik junda aurkitu berri zuzea, kajeroa? Alternar kamera hori azaltzen da, gorretu gai da. Tipa hau zehozti. Zaten joan... Hola, zaituko da, ze? Zaten joan direzen kontrara zikula baina ez, ondo zu. Ze auto da? Hau. Dio txerrikak ez da, deportiba ez da. It's not my fucking bad, is it? Oh, that's a bomb-ass ride, dog! You're the one who fucking
Raise up, fool. You gotta get up out of here. Man, what the fuck you over here for? Damn. Ya, biar arte. Voy a sacar las careñas pa porque bizitza dauka. La marra está gari launtzeko. Argaltzi ditutan dispara gabe. Galdu berra ez dauzkat, entregatu eta jazta. Ba, bale. Thank you, my boy, thank you. La I am honored marranatza. to call you my son by another mother, if you know what I mean. Peace and love. You have done me proud. La marra inizioa, zara. Zenbat bat egon. Osa gutxi. Bueno, ja... Hortxe... Bueno, bai, erdia pasain dugu, 12ko meta hori jarreta. Aterako naiz eta oin bai, kajeroan bilako naiz, berentzei ze bialtzei biaren. Hemen alboan za dago. Nola da, kale printzipaletakoa dago, beraz pentsatzet horren berko lukela kajero batek. A ber, txata bituko. Honiztai, baina egun hauetan egizait zuzeneko hauekin. Estrangeroa sartzen, zita, lehen ezela kabratzen. Bez, akaso itutan ojetea eta. Ba, bueno, kobratuko nahiz ez. Hau indikazio herria da eta gero dirua galtzetzunean o... A ber, ba. Hemen ez, hemen aurra daudeta. Hemen ez... Taldea. Han, kajero. Vale. Ja pentsatzen bat sartu horrekondu bat ez zaten entzun. Ingreso. Bale, goikoa da, efektiban daukaten. Venga, vale, 200.000. Kajeroan markatuta zatzen da? Ez da saltzen. Zu pasatzen dut egun bila. Eta hemen dago, karrea terrestre. Guazen oinaz. Is this really happening? Leave it. Ui. Ez dut ondoko. Alde... No way! Bauen, dio. Why you ain't pick up when I called you earlier? You didn't get my text? A ber, ba. Ze lasterketan. Leheno lasterketa? Bai, hazi gea. Zea gaina motorra nazan eta. Zea parteari bota bitu da. Abarroa, jendea sartzen dut.
Vale, invitatuta. Jendea baile dana daude. Eta zaion berko dugu. Bitartez momentu txatein hau behiratuko. Ez duzuta entzungo, minimizatu ende jolaza. Ze hor jendea zeiteako. Oain bai, ikusten nahiko da. Zinetik. Klase deportibuz, bale? Nei teklatuak nazatz... ez, oain bai, mandoakin. Bale, momentuz ni bakarri naiz, mandoakin. Bale, otabar zeudutan azten da. Hogei segundu. Ez da egitena gure kotxeak izango ja, osea, gehu dauzkauna. Izango ja por defecto fijo batzuk. Ez zaunu izango ja zea fijoak, ez da geure kotxeak ez da izango. Vale, iniciando sesión. Ahora en ez gaitun botatzen. Vale, personalizado, colores. Nire kotxea baino gehiago da, ja. Hauxe. Kolorea ez. Hauxe. Eta... hauxe. Listo jartzen dut. Eta boza hundutan hasiko. Arba lehen egiten dugu. Nahiko puntu maten zitu nazo. Karrea bota nuen, irabazi nuen eta... baina, puntu pila bat eta... diruare desente 7.000 hor. Vale, yo. Hemen jartzen bazea lehen eta bigarrenak zuri rebufo hartza ez dizula, karrera azteko probabilitate handia daukazu. Baiok ez bazuitek, noski. Bale, leheno. Eta lehenengo bulta uste eta mentxe bukatzen da. Gutxe ere, Akaso mentxe? Me cago en... Kotxe puta ez da... Joder! Ez da nahitare izan bazen. Bueno, atzean geha. Reunfoa aiatzen banaiz, aurratu dezaket, autore. Haha, joditu hai.
nahi zen dit golpea eman eta buelta ematea, eta gaizki atera zaio. Ez da, trafikoa esatean nahi eta zartzen bat abantaia handiak indijunean puteatzeko. Bueno, auta ja bukara. Lasai hartzen dugu. Bai! Lehen! Jodituko biharren hori, nahi zeiten. Biharren auskalo zenba bukatu duen, baina nahi golpea ematen nahi eta zeiteko. Deskontrolatzeko beha adelante bernulako eta azkenean beha erten da gaitza. Bueno, hau zela, modo espectador da. Beste tipo bat. Amaika. Pultsu xukatu, bale lehen. Bueno, 5.000. Ez da oz esperientzia. Nire celebrazioa. Eta vuelta rapidaren nik, behira. Gutxigatik ez, azken hauk. Neko ondo induk bukaran. Bidezimatik bestela beste da nahi, 5 segundu. Me gusta mandia hot. Ze jarko deu. Hegazkinena. Jendea juten nahi da. Bueno. Hegazkinen bat egingo dugu. A ber, zemoz ematen zaite. Desente jende haude. Hemen bai abantai izela izkela mandoa. Lehenoko, baina gehiago. Anina izan fitrio ja. Confirmar. Mundu aldaiten nahi da, ez hostia. Zatik aldaiti dira. Vale, se está uniendo. Vale, jendea idagitzen. Bai da. Gaitz. Har jartzen dian zea. Da unido. Beste biago jartzen maia, azteko maia. Se ha ido. Vale, azira. Beste tipoa da oman deugin, 5. nivelekoa. Ostia, 53. Atzore, eta bat egin hon. Tipoa 58 horrelako nivela. Ez... Hauxa. Rosa. Zen berdata. Kantia eman berdata. Ni listo nago.
Vale, ba, helikoptero lasterketa. Zenbaitek eskenen du helikoptero aukeratzen. Ustez, Txiki hau daukaten hona da, kristo maniobrabilitatea aukeratzen. Uste bi esterreatu dira. Gaur esplosio bat entzuntatzen. Eta azkamente teklatua izatea izan desabantaia da. Edo mandoa izatea abantaia da, hobeto zan. La kontrola ez dala gozona, ze bestera Battlefieldetan urteetan ohituta nago helikopteroan ibiltzea. Ote da, o puntu batetik bestea jotea. Ez, zirkuitua zela ustez, bi buelta garriak. Ez banago eski, Tipo hau galduta bi. Korak... eskorak hori zen berrotapiko nivela zaukan. Nivela eukiko gu, baina helikoptera manejatzen ez da. Pentsat, enula hartuko. Eta izangoa meta, bai. Hale, bigarren vuelta. Vuelta limpia. Erratiko puntu eman dixit. Zeuru lasterketa amaitutakoan igotzen aizela bigarren nivele. 10. nivele. Tipo doblatu inberre. Pasatu ez. Pasatu naiz. Hor kagada. Barruko biztatik ez da ondo ikusi. Baina, bigarren uste eta inbesteko distantzia ateatzen diotela horrelako faio egin ditzazke. Vuelta limpia ez dite mango, baina, nahi. Zubi azpiti bat da. Eo kartela azpiti. Hau bestakit helikoptero gazko aguantako, Aidan botetzen keakin. Hau eta beste bat gehatzen dala, uste?
Azkena. Ala benetaka. Lele. Oin denbora limite bat uste teoten eukitzen dutela behaiek amaitzeko. Azken hori... Arbiarrenan ondoan. Biharrenaren ere bezala helikopter txikiak. Hau zan, mandoa zaukana? Ez dakit. Desenteko abantaia teio, eta... Gero ikusiko dugu, buelta azkarrena, abertzen bat zeundu. Eta gero. Hoi buelta zarren. Biharrenak amaitu du. Hirugarrena ere bertan da. Teklatuak nola da bile. Vale? Laugarrena uste tatzeti izan da. Gertu izan da. Ez pikutan da. Ez bertan bat. 20 segundu faltaia bukatzeko. Azkenak ez du lortuko, nire ustez. Karratik. Azken biharrenak ez du lortzen amaitzea. Ostia, azken hau hain lehenengo bueltan doa. Lehenengo buelta amaitu gabe zaukan. Bueno, ondo, 7.008. 10. nivela. Nere ospapena. Zap. Eta segituko dugu. Aber bain ze lasterketa botatzen duten. Nik barkoana botatzet. Errekan jutea. Zein ateratzen da, ze birek zaukaten boto bat. Ni bana izan anfitrioia beraz, berez, nahi eman berko ligite prioritatea. Bai, hehe. Jendei da gehitzen. Ze hau nidon jartzen da, tipo hau. Ze haido. Azteko mago, total nahikoa. Udetako motorra. Porque nola, ze izango dan mila apostut. Nola zengotan, nola da.
izango bet. Zona txikia eta istua eta izango ban, ondona udetako motorra jungo. Lantxa zeurunez izango ba, baldarregia. Eta jendeak pentsatzet hartuko zula. Bai, gehienok ematen, ez danok. Baina igual lehen ez geha jarko, baina berak ajuten azte gehanean. Ikusiko dut. Barkoak aziko eta karri txukatzen eta bastarra jotzen. Zesan dizuet? Epa. Bueno, bakarri noa, atzetik zatorren motorduna ere, uretako motorduna ere, atazkatu ala emateu. Ez adizuen, mandoa kriston diferentzia da. Eta irauzin, igual. Hau eta hurrena ja, meta da. Ba, udetako motor duna bigarren baita ere. Hemen gezkein dute lantxa aukeratzen. Hor zenbait tokitan sufritu ingo zuten. Laugarren hau da, geldi. Arbozgarren hau da. Zeurenik ez dute jakingo ez da nola zeiten da. Bir sortzen da, no? Ba, ja gutxi diotzen dira. Ai, ba. Arroen ze lasterketa hoten? Bai, hau zein dezakegu. Hiru, bai, zeurenik, ja, bera urtetan gaba. Bi huelta eta utzikoet nahikoa izaten da, bi huelta. Lasterketa oso luzeak ez dira, ona izaten. Jendea sartzen da, lau hauetatik aparte. Honen bitartez txata behituko, Sergio, gamepada, bai, gamepadak inabil. Foratu alten triatloia egiten, ba ez? Ez dakit onlinean balda triatloia. Eta baldin badagore, ez dakit nun aurkitzen da. Gainera, oraindik nivel, 10. nivela naizelako posible da zenbait, blokeatuta otea. Zenbait opzio, zenbait ekitaldi, oaztek magoie. Hortaz, baino saietuko naiz, eta aber, juten naizen noizean behin baitare ezea, kampaina pasatzen. Sancheza eta terrenoa.
Dudai. Bai. Gesto hori. Hore, motorrekin jogo naiz. Otik ez zegoen, kotxena ikusi du, bai, kotxena ikusi du irabazi. Eta 1000 apostatuko eta, harta diru gehiago. Bale, azken atatzen ez. Bueno. Venga. Erarte. Ojo, atzeko bi hoiei. Haze putada. Arreufo harrapatzen diotan. Semea. Joder. Ya está, carrera así. Beaten ere artean zeon, lasterketa. Gaur botan hau. Ez bada iruditzen edo. Gainera sortu nahi zatzeatzea. Berak hori ondo egin du. GTA-an lasterketetan dena da onartu. Bigarren buelta. Bai, irazi ja, kurba bondo hartu denean. Loga! Vale, irazi ja. Vale, amaitu du behar. Eta nik urrengoan amaitzen. Ardon dabiltzen beste biak. Toa, uskatu. Estatu bat dut horretiko. Txarra apustua galdu betela. Hasta izatik... ez, apustu ez deten justu azeptatzeko ez dit eman denborai. Motorrak... bueno, botazioa amaitu da. Demora asko ez dizu maten.
super izango ja kriston autoa. Vale, ba. Hasiko, Hola, azteko mango jat. Mandoak ni naiz, bakarrik. Hortaz. Autoetan abantai izan berko nuke. Deazader. Ez, deazader ez alder. Pentsionera. Vale. Apustu hain da. No realizada esatik. Aurreko horrez entorno dauka. Eta leroiekin ikutzeko behar badaukala erosita zen egut. Mejoratuta aldin badauka, jai daukau. Roxaun horri iztio gutzi bertia zeiten, Vale, gutxen refoa, ja baukatean. Puta semea. Kabroia. Vale, ja lehena girazio. Hor tontoa izan diatzekoak. Lehena harrapatu beharrean danok. Utsi dute lehenai karrean lasa irabazte. Bueno, aurreko hortxe dago, ja? Biharren noa eta hortxe dago. Ostia, zen makalaian preparatu gabe petxe dago. Lasterketa punto a punto da. Ez daude bulpei. Ez da egitena, lasterketan zenbat parte egin dugu. Ale, aio. Kontuz. Se geçti. Kamera pixka goiti jarriko dugu. Joder! Luzetxoa doa, beak irabazi. Lo! Ui, asko zaio falta izan. Asko zaio falta izan biharren amaitzeko behai. Biharren.
Pena hor lehen jarren izenean istripua izatea, Bi dezimatik. Gutxiago, bi dezima baino gutxiago bat. Rengo beste lasterketa bat, 11 igoko gea, eta... Eta zer egingo dugu. Gero misio bat egingo dugu, 12 igotzeko. Eta ber golpeak preparatzen hasiera izan. Ze ustez gainera, 12 batek golpea prestatzen badu, nivel bajokoak ere parte har dezaketela. Nago seguru, Baina, anfitrioia alda, aldatu da. Vale. Baina, lehenoko teklauak entzikoan, Ondo behatik. Neko ondo gidatzen zuen teklauak. Hala, apustu egin da, hoin bai. Bertan eman berda, klik. Botoi hai. $1000 apustu jartzen. Mundu zia motorrak ez. Bale, nire atzeko hau da. Leheno irabazi duna. Eta bugi hontan doanak kontuz irazteko aukera izango bai. Betxo hori neko ondo baito. Lehena eskapatzen nahi da. Venga. Ara, aprotxantzen duen bigarrenan nire errebukoa eta hola jutenean distantziarreko zeiten. Murrizten aurrekoekin. Kurbak barru aldetik hartu ditu, distantzia murrizteko. Bale, horiek eta. Mierda pasatu da. Eta lehenago ondo indu. Koño, erori da, Lehenena erori da. Salto eta gero, leskila utziko zen. Eta uste, bigarren buelta zidean. Ez banago geski. Jende aurkako noraridan, ze peligro. Ez dakiten abiaien nina izela lehen. Bestela nahi jongo zion txokatzea bat autoguna.
Venga, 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 venga. Arratsaldean egiten lasterketa hau. Arratsaldea, iluna barra. Bertan da, bertan da, eta horrek ez dut garazituko egin. Vale, jauzea ator. Joder! Zuaitzan jober justu. Konfunditua. Justu. Odez, ondo indu, bidetik egiten. Hor denbora galtzen zen saltoa inezke. Kakazarra arbol puta hori. Arkotxen reufora argiatzen naizen. Ez, iratzi. Joder! Nahi, azkeneko lasterketa irabaztea eta. Zuaitz puta hori, joder. Olako lasterketetako abiabra puntaz bau diferentzia handia. Era, zuaitz horretxik joi dira. Olako lasterketetako ez bada abiabra puntaan diferentzia handia motorrako betu dira. Gurpillako kerrokerra ditu. Baleno irabazi duenak orain ez du karrera amaitzea, ez da karrera amaitzea ere iritsi. Bai, gilotzen ez nivelez. Amaika, baina arman bat desblokatu zaitu hain. Perdian apuestas, apustu egin dut, joe. Ba, gustatzen zait, baina atera ingo nahi zuen. Bai, atera ingo naiz. Maikarren nibelean gabe, mugikorrean mensaje pilati iritsiko zaizkit. Se desblokeatu ditutan esaten. A ber, bitartez txata behiratukoet. Habe, Euskal Gaming, spawn puntuak oso urruti utzi nau, ez dakit zeatik. Vale. Kajera eta aurkitu berdetzea, akatzen banaute, dirua laportuko jate. Arma desbloqueada. Pungo naiz etxera. Pistola de combate.
gauza pila desblokeatuko ja. Hemen arma daude, ez? Kit desbloqueado paracaídas. Paracaídas erosteko jaso izango. Guns are like women. Never can have enough. Vale, dana blokeatuta. Bueno, erosita. Hemen desblokeatu daz... Ai, zinentzai. Eta... Paracaidasare erosita. Laga dago pixkat ez dakitan ni emititzen nahi nahitzerako. Just one more line of defense. What up, wussy? I saw you racing. Not bad, but it's time to move out of the blue chips into something more volatile. Up the risk, up the gain, you feel me? I'm talking parachuting! San Andreas is full of totally rad jump spots, so crank it up a notch! Dominator out! Vale, izan da. Bizarra hau zer da? Misio bat? Ara? Misión cazadores de la vida. Se balio nivelak gehiatzeko. Vale, beste jendeak indala irutzen zen. Misiones a bordea seada. Sartu. Vale, hiru propietate izan ditzazketala. Bueno, ni itxea jutena. Básicamente pongo ya. Eta berretxe inguruan da hon, kajeron. Egon berko du ez euruen ez. Naita jarriko zutela. Pentsatzet eta hitzeiten direzioz. Konponduko naiz. Hemendik. Se mataron al bajo. LOL, sulle monterpassazione. I will dream about you. Not like an inappropriate dream. Looking forward to getting ripped later. Whatever, dude. En fin. Hola, iglesito.
Fijo polizia aurretik azaltzen zaitela. Mierda. Baina hemen beste bat aurkituket. Ole! Hartzen direzio hartzen. Eskerrak. Vale, galdu de polizia. Etxea iristen gara. Etxera jongo da. Ez, enagoen etxera jon berrik. Los golpes se desbloquean a nivel 12. Vale, baina ordena ya me da. Zer da, tío? Dauzkat. Ondairu tamen sortzi... karo, armana erazten. Gutxira dauzkat. 200.000 pasatxo dauzkat. Eta hegazkinera non zen? Hau, elitaz. Joder. Ba. 240.000, 250.000. 3.000. Baso hendik ezinte bat eroz. Honena hortaz, igotzea nibelez. Eta ja golpe bat egitea gau. Zertu da? Engoet, bankoan dira utzi, seira dira, hendik 2 ordu, dauzkau, zuzenekoan. Hortaz zengo dugu, 12. nivela igo eta golpe bat egingo dugu. Arzen bat diru lortzen. Berba, non dagon, guain, kajero bat. Egon berko luke, hau bankoa da, ez? Bankoa da eta ez dauka... Zeik? Kajarok ez dauka? Zer montre...
ondo dago inda ambientazioa. Parkina. Hemen ez da ongo. Agasamen tartean egongo da. Watch your shit! I don't want any shit now. You ready to game tomorrow? Bestaldean ez da... Ah, bai. Gure kajeroa da, ez? Eo... Ez. Lehiatik ez da. Ez kajero bat aurkitzen zaila da, ba? Arrainutu zaite zeo agertzea markatuta batera. Holy moly! A ver, bihar botain ez behi da. Herrian zentroa jonberratu dugu. Just did that. Thanks. I'm really not looking. Ez? Jodain zaila da aurkitzen zea, Ara, hemen ematen du... Plaza zea bat dagoela. Dago ospitala. You are looking totes delicious. Ai... Zer izan behar du nire gameplayak, ni kajero baten bila da. Metroa dago? Hori nekin, Sweet Jesus. Zentroa jongo beha eta fuera. Raro erutzen zait. Lehena aurkitu dut por puro txorro ezaten da. Amen, bat. Joder, ezkeben bankuan, bankuan mapan zein dago. Ez? Bankuan... Ojo, bankuan berriz, Mapan zeak, banketxeak irudikatuta. A ber, misio. Lester? Ez. Lesterrena beste eusea da. Tipo atei... Simeon. How can I help? Of course. Help! Oh! Ah, shit. What the hell? Vale, ba, misio hausen hartuko du. Honekin ez gehiago amabira zeuren ez beraz, besten bat egin beharko dugu. A ver... Vale. Hostia.
Nik ez dut inorri invitatu. Bueno, laguntzen bait. Laguntzen bait ez dik kalte ingo. What's the holdup here? Hostia. I got a round of golf to get to. Hola basso, Armando. Armarkatzeitan. Coño, cochazo, de repente sorprendido. Vale, missione da. Está. Vale. Zetiz du saltatzen zea. LOL. Aha. Great! Well done! You are very resourceful. I like that. Really, I do. Poi tirote va da una hora. Dirua. Ondo. Bueno, eren bat, beste bi egin behar holakoak. Inda, dana egin. Bota diot, al azar, bat. Arrateatzen da beste misión bat, kotxeena, hola.
Bitarte txata behituko. A ber, hostia, hau da, komentaria pila. Bai, egunon hasi. Bai, hasi, erosin dia jolaza. Bai, letzen ditu, bagarrik noizean behin letzen ditutela. Ze jolazetik zian berdet minimizauta. Lestena bigarren partida, bigarren pantalla erosi, baina momentuz bat daukat. Ni azpeite arra naiz. Ta hiri urrutik uzaiz. Izkeratik. A ber, zer da? Vale, lehenoko gauza berdina. Karavana lapurtzena. Lau tipo kingea. Lau pertsona jutu, ez? Eta one shot. Artipa izaitela uste, markatzen. Mapa. Tipa daurratuta iku. Eta... aurretate diku, eta are gehiten mau misioa akaso guri kontauta bezala zaten zaio. Bueno, eko arriskutzea beha bakarrik egiten dute. Bueno, beak ikusuko. Hiltzen maue, karo, bidaz del ekipo da arazo. Biak garre euskobla. Den kotxez izin nahi zaldau, tipo hau pauzan daulako. Etxe arteko zona hau pasa behar. Cago en 10. Wasan. Ja bestea ikoa ja iristen, misiora, iko. Honek uste ditzun dula puntu asko mate. Akaso zeltasuna jarri bertzun zaila. Nola zeagean, laugean, lauren artean hau errez egiten bezu. Neitz eta zeltasun zaila jarri. Tartara zeltasun zaien jarrizkio izan baten izkitzute. Esperientzi puntu gehiago mate izkitzute.
Venga. A ver. Arata una baliu. Das baliu, nagu imbedatzet baliu. No problem. Kotxa txiki inda aiagoea, baina aiagoea. 2 kilometro tardi. Baina hemen hartu behar da ona. Baina ezkerrea baita. Eta bueno, bai, GTA erosi nuen dala denbora bat, pre-reserva nuen ordena joako. Eta naiz bat edamutzen. Oso ondo da. GTA laua... Bale, karabena jaso edo ja. GTA laua atea zen oso gexiko optimizatuta zeharako ordena jurako. Baina oso ondo ez, baina ondo da. Bara, hartu deben denborata. Hilda nau. Epa. Askar. You must be lost, friend. Joder, es que no bagar no. Vidas agotadas. Hostia, en partida jodiko da? Ez, hale, neta aldea zeitzen dut. Ez da egiten nahi puntuak ema euskituen, no ez? Eta tipoa bakarra gehatzen da. Ze hostietan nahi. Oain nahi da iristen. Pasa? Babilau. Kamera jarko du. Zer demontretan dabe. ¿Acaso recto doa zehara? Toki horta. Kampo, nidez kampo guten, gehiago tardotzen da nahi. Ba, tipo honek lortu behar duen za. Misio baita. Coño.
Harratzen du karabana eta entratzen du. Te pone granada, esto. Hartuko aldu karabana behingoz, eta ospai. Ama... Nik eskingo nun baina tipo honek. Puntuak eman itesio. Errepikatzeko emango jat. Reiniziar eman diot. Gaina gertu. Bai. Pungo ja pikuta. Nahi dut bagazkarrik egin. A ber, ba, 12. nivelea. Bueno, akaso gaur igual lehenagotik amaitu urkoet. Zazpietan egia, gauza daukat egiteko. Hortaz, zazpietan amaitukoet, bai. Ordu erditxo baten abra 12. nivelea igotzen gehan. Kargatzen badu GTAk. Ezki. Ez da gitazko eskatzea dan. Aba, Euskal Gaming, this matchmaking. Nere nivele antzeko hazia, baina, ostia. Tipoa ez da iziatik karabana etzun hartzen. A ber. Ez. Ero 1500. Baxa onartzet. Simeonen. Misioa eta... Ale. Poño, flipatzen egin zen. Mekaniko bat dituko jat, eta bitartez, gongo naiz. Venga. You need something, huh? One of your rides? Let me know. Auto hau. I'll get there as soon as I can. A ver. Anda, auto. Vale. A ver. Los coches. Bat baino gehiago, tekaba. Bat baino gehiago esperientzia asko mateu. Arazoa da bidaia bi aldiz indeten. Baina, bueno, uste ez daudela oso urruti garajetik. Hau da, entreatu berko toki. Ai, acelera topean da. Reupo ezin da hartu kotxea buena. Ez dakitena autobus zerbitzua hartu letzen. Hala, ibiletzen.
Hemen atera berdea. Hemen espinea. Venga, hostia, joder. Jesus Christ. Vale, hementxe da. Mapan azaltzen da. Está konturatu. Coño, bat esango nuke dala. Hau, bestea Viperra. No. Está inorroak edo? Bai, kakazarra. Polizia bai. Sortu dator. Vale, bueltatu zaitela uste, betiko erorketa txiki hori izan dut. A ver. Joder. Ez dago erteraik kakazarra. Ez dakit onde ikusten nahiko zeaten modo ventanan jarri da, ez dakit zeatik. Bueno, baki zeatik konexioa momentu baten moztu indalako. Hemendik atera naiteke. Hemendik etorri naiz. Hale, eraikin baten teatutik. Zeba ez? Espero bihar kotxeakin lehenagotik libratzea. Ara mendi sartu naiz. Eta ikustet sartu ngoela kaie joira. Bien. Txaina. Vale, pantalla completa. Oh, bertan gaude. Justo eraikin honen atzen da. Atera, ezkerrea, eta berriz ezkerrea. Berriz ezkerrea. Vale, lehen gauta. Auto bat. Yeah, I don't know. What should we do?
Fuera, kotxetik. My Lord and Savior. That's crazy. 10 terdi banagola. Ego 11 terdi berkau. Venga. That's fucked up. Eta izango da horia. Bai, horia. Bipera. Ba, ez da ezer. Yeah, what's cracking? Whoa! Hey, careful. What the fuck? Yeah, brother. Galtzen dituten. Kaieko ere sartzea. Ez... Ematen du bat, beste galdu dutela. Jargo naiz. Hey, look out! Vale. Ba, guzen, garajera. Honekin teorian ez, baina, a ber. Amaiarren nibela igotzenean. Eta golpea biharko utziko denuke. Biharrera utziko nizuke atrako bat egite. Gainera gaur ezin du Ikerrek sartu. Beraz, hobe biharko guztia eta bihar Ikerrekin botako nuke golpea. Arda diru pixka lortzeko. Ale. Interesting, interesting. Well done. A ber... Hau beti 15 ematen dituz. 12 eta lareun desente emango xutea, bai. Ale, amaigarren nivela, ja, atrakoak! Ba, earki. Hauta, continuar, eta bainatea. Eta... Eta, zazpitako zabe baina despeditzen jugo naiz. Hemen utziko duk gaurkoz. Eta goratu bihar egingo dugula atrakoa. A ber, ba. Hoi mezuak azalduko zaizkit, egin laizketela atrakoa, ez da izan desblokeatutela, eta besteat. A ver... Invitazioa euskatela. Arma modifikatzeko, golze berriak.
Kotxea tuneatzeko ere bai, kotxean hobekuntzak. Ja pentsatzen motorran minimo batzuk eta desblokeatuko ziela. Zeinek jarri du $5,000 rekompensa negatik. Peinatu horrazkera berria. Erropa berria. Ikusiko ditu desblokeoak eta horrentxe amaituko dugu. Makillajea. Vale, ba, desblokeatuta Lester egiten digu. Look, we need to talk. I've got a proposition that might be mutually advantageous. Come to my warehouse off the freeway. We'll discuss it. Vale. Ba, hemen uzten dugu. Ondo da hori. Eta, bueno, hemen uzten dugu, eskerrik asko goteatik. Eta... bihar arte, ale. Aio.